gora aritza, hauntza gaitzetan daritza, itxasoaren arimataka urganean. Itxa, zuek esan, bale? Mendian gora aritza, hauntza gaitzetan daritza, itxasoaren arimataka urganean. Torri naiz eskaintzera, eta nire ustez mezurik garrantzitsuena da ikasle bakoitza, gazte bakoitza dela sortzaile, eta sortzaile hori deskubritzea ezinbestekoa zaigula, ez? Batez ere euskeraz sortzerakoan, ez? Eta hortarako saiatu naiz erraminta erraz batzuk azaltzen, kantuak kasik musikari jakin gabe sortzeko. Hori izan da, pausuz pausu, ikaslei azaldu didana. Mendian gora aritza, hauntza gaitzetan dabiltza, itxasoaren arimak dakar, urganean bitza, kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez bazaititza, mundua dantzan jarriko nuke, jainkoa banitza. Interesgarria dituztean, musikaren aldetik enfokatzea hau, dituztelako gaztentzako erakargarri izan daitekela, modu erresian musika sortu dezaketelako, izan kantatu edo izan ez, eta bueno, tresna polita, gaur egungo tresnekin, gero YouTubera jo, eta YouTubeen ere zabaltzeko, edo beste plataformetan zabaltzeko. Eta zergatik ikaslei? Ikasleak zientoka milaka ikasle ari zaizkigu euskeraz ikasten de ereduan. Esan dedan bezala, ikasle bakoitza dala sortzailea, eta euskarak behar ditu sortzaileak. Uzete enfokia edo iparra hor jarri beharko genukela, eta behiek sirikatzea eta behien gandik ez kantua bakarrik, eta sortzen jartzea. Uzete ikaslea diala bai oraina eta bai etorkizunez, hemendikan sortu behar dira etorkizuneko berri txarrakak, etorkizuneko idazleak, etorkizuneko bideogileak, ez? Hor jarri beharko genukela enfokea, da ni euskarako irakasle bezala hortatik asetzen naiz bideratzen.